Egunon, gaur ikusiko dugu zergatik dagoen bizitza lurrean. Eta zehaztuko dugu lurra bizitzeko egokia bihurtuko duten bost ezaugarri edo bost gako. Orain dela 4.500 eta 60 milioi urte inguru eguzkia jaiotzen da izar egonkor moduan, gaz eta hautsezko diskoz inguratuta. Hautza bildu egiten da roketan gero eta handiagoetan planetak eratu arte. Horrela jaiotzen da lurra, dela 4.500 berta 40 milioi urte. Distantzia egokian sortu zen, ez oso urrun, ez eguzkitik oso hurbil. Lurrean ur likido egon alda. Lurra eratu da eguzki sistemaren bizitzarako egokia den eremuan. Ez dago, ez zonalde muturreko beroa duten zonaldean, Merkurio bezala, ez muturreko hotza duen Jupiterren moduan. Egokia den eremuan Venus, Tierra, Lurra eta Marte dauz. Ez sortu berri den Lurra gori-gori dago, meteoritotako moten euri jasa den mende dago, eta bigarren ezaugarria, nukleo magnetikoa izateren alitzateke. Zertxo bat beranduago, lurreko nukleoa sortu iten da, burdin eta nikel eseratua, 5000 eta 400 grado zentigradotan, eta magnetosfera sortzen da horregaitik. Kanpo nukleo mugitzen dagoen burdin likidoa da, barneko nukleo burdin eta nikil likidoz dago eratuta, eta imana bezala jokatzen du, lurraren magnetosfera eskutu magnetikoa sortuz. Jarraitu horretik bi gauza aipatu behar ditut magnetosferaren inguruan. Bata, babestu egiten gaituela, eguzki haizetik, zebestela dagoeneko galdu taukiko genuke gure atmosfera, aurretik eramango zuelako, eta bigarrena, izpi kosmikoetatik babestuta gaude berari esker, magnetosferari esker. Izpi kosmikoek mutazioak eta aldaketa kalte nabarmenak sortu aldituelako informazio genetikoan. Hirugarren ezaugarria, atmosfera. Lurra oso arin osten da. Kasek, gaza gravitateak erakarrita geratzen dira magnetosfera babestuta. Aintzineko atmosfera gorkoaren oso desberdina da, arnastezina guretzat. Baina baditu dagoeneko negutegi efektuaren gazak, metano, amoniako, urlurruna. Metanoak negutegi efektu indartsua sortzen du, beragabe lurra larregi gustuko zen. Laugarren ezaugarria, ura. Ur lurruna kondentsatzen da, kometa zemitoritoek eratorritako izotza urtu egiten da. Horrela ozeano handia eratzen da, urak planeta ia osorik estaltzen du irla batzuekin, oraindik ez daude kontinenteak. Irak oso horretan dagoeneko badago bizitza mikroskopikoa, baina ez dakigu noiz sortu ziren lehenengo bizidunak. Bosgarren ezaugarria, oksigenoa. Ozeanoan lehen zenobakteriak agertzen dira, hau da, fotosintesi eginez oksigenoa askatzen duten lehen bizidunak. Zenobakterioek oksigenoa sortzen zuten 100 milioi urtez. Itxasuan eta airean oksigeno metatu arte, oksidazio handia eragiten dabe. Ingurugiroko aldaketa biologiko eta geologiko sakona. Lurra arnazten hasi da, jai ondoren 2 milioi urte geroago. Baina oksigen hori garaiko bizidun askorentzat pozoina da. Lehen iraungitze masiboa eragiten du. Eta oksigen hori metanoarekin erreakzionatu zuen, egutegi efektua gutxituz, lurra izosten da. Eta lehen glaziazio orokorrak planeta osorik estaltzen du. Oksidazio handia bakarri da lehen urratza oksigenoz aberatze den atmosfera lortzeko. Fotosintesia, gertatu zen lehenik, gero agertu ziren gertatu zen oksidazio handia, uneko bia, gero izaki zelulanitzak, gero agertu ziren itsas animaliak, bizitzaren estanda, landareak, lurtarrak, iraungitze handia, dinosauriak, ugaztunak, eta gaur eguneko oksigeno maila. Oksigenoak zehaztu du evoluzioaren erritmoa. Gaur egun ezagutzen dugun bizitza konplexu eta dibertsua, estandarazi zuen sekretua da. Beraz, gogoratu, lurra bizitzeko egokia egin duten bosgako, eguzkiarekiko distantzia egokia, nukleo magnetikoa, atmosfera, ura eta oksigenoa.